Baratzegintzan ura beharrezkoa da, urik gabe ez dira baratzekariak ekoizten ahal, eta 10 urte horietan konturatu gira, orokorki egia da, euri gutxio baginuela, eta euria ez dela berdin banatua urtean zehar, izaiten aldira uda biziki edorak, eta guk gure neguko baratzekari guziak udan ekoizten ditugu, baina ere konturatzen gira batzutan euri biziki bortitzak eta ura kantitate handian heldu dela. Gure txaldea Lekornen kokatzen da, Garroko herriko etxeko lurretan. 2011an hasi ginen, hemen baratzegintza egiten. Orain 5 langile gira, 6 sasoinan. Eta gure lurrak biologikoan lantzen ditugu, baratzekariak, arbol fruitu zonbaitzu eta landare tipi tailer bat ere badugu. Orain arte, lortzen ginuen euria eta sareko uraren artean pixkat oreka bat egitea gure baratzekarien ureztatzeko, orain ez da gehiago posible edo zaila da. Beraz, behar ditugu aterabideak atseman, sareko ura gutxio erabiliz, denekin partekatu beharko dugulako ere, eta behar bada euriko ururiek bilduz edo atxikiz hor direlarik eta udan edo behar direlarik berriz baliatzeko. Bada urte batzu hortan girela, gogoetatzen dugula hori, eta hor ganden urtean zinez konturatu gira zerbait hor behar ginela zerbait egin. Gauza da inbertsione handiak direla, ekipamendu horiek gero amortizatzen dira, baina egin behar direlarik dirua hainitz behar dela, eta gure txaldeak baratzegintzan urte zailak ukan ditugu, eta ez ditugula baitez bada inbertsione hori egiteko gaitasunak. Gure baratzekarien ureztatzeko, sareko ura ez balimadu baliatu nahi, aterabide desberdinak badira, euriko ura bildu, bastimenduetan erortzen dena, edo gure ahoiletan erortzen dena bildu, putzu batean atxikiz, edo badira beste aterabide batzu, forrajak egin, guk gauza desberdinak aztertu ditugu, eta behar bada, hartuko dugun lehen bidea izanen da gure bastimenduetan eta negutegietan erortzen diren ur guzi horiek biltzea eta putzu batean atxikitzea. Ur hori behar da garbi egon, beraz badira sistema batzu ur hori garbi egoiteko, eta gero pompa edo sistema batzuekin indarra behar da berriz gure pentsetara igortzeko. Zerbaiten hastapenean gira. Eta momentuko bakoitzak bere sokoan edo aipatzen ditugu egiten ditugunak, baina ez da momentuko oino deus estrukturatua. Niretzat teknika hobetzeko, eksperimentazioa egiteko, alde guzi horiek ez ditugu oino aski garatzen.